Gobernuko eta Alderdi Popularreko presidenteak kontu guztiak argitzea nahi du. Barneko eta kanpoko auditoria. No lo sé qué puede aparecer, no lo sé, pero por si puede aparecer algo que se nos haya escapado, lo vamos a hacer. 3 egun pasa dira eskandaluaren berri izan zenetik, eta Genova kalean ez da erantzun aldaketari. Ez da inolako eskupekorik Alderdi Popularrean. En el Partido Popular no hay sobresueldos, en el Partido Popular hay sueldos. Irregulartasunak izan direla frogatuzkero, ¿serán expulsados de forma inmediata? Por supuesto. kaleratzea berehalako izango dela esan du idazkari nagusiak. Rajoy azerreda egunotan agertu den informazioa delata. Hortaz, frogarik gabe alderdiaren izena zikintzen duten edabideak auzitara eramango dituela iragarri du. Azken hilabetetako exekutiba zailenetarikoa izan den honetan gainera, ustelkeriaren aurkako ituna proposatu du Rajoy. Urteko lehen exekutiba honetan alderdiko goikarguek erabateko babesa eman diote alderdiko presidenteari. Dene goraipatu dute Mariano Rajoyk Luis Bárcenasen aferean erakutsitako irmotasuna eta azkartasuna.